A ver, no tú. Kaixo ikasleak, gaur Elibrun proiektua orkestera gatoz zuengana. Elibrun proiektua DBH baten irakurtzaletasuna sustatzeko ekimen berria da. Liburuak irakurtzea abentura liluragarria da, eta honekin guztiarekin zuen irudimena piztu nahi dugu. Proiektu honekin eta elkarrekin istorio harrigarriak deskubrituko ditugu eta pertsonaia ahaztezinak ezagutuko. Hasteko, ordu honetan denon artean ipuin magikoak eta poesia sentikorrak irakurri eta entzungo ditugu. Helburua xumea da eta aldi berean handia. Irakurketaz gozatzea eta elkarrekin ordu atsegin bat pasatzea. Prestat zaudete. Hasteko, Angel Lertxundi idazle jostariaren aho korapilo ezagun eta bihurria entzungo dugu. Eskolako irakasle ezagun batek botako digu. Az dadila abentura. Hemen bizi alda patxi-putxi ibar gutxi, bai eta ez, ez eta bai. Hemen 3 patxi-putxi ibar gutxi bizi baitira. Goiko patxi-putxi ibar gutxi teiatupekoa. Erdiko patxi-putxi ibar gutxi, goiko patxi-putxi ibar gutxi teiatupekoaren azpikoa. Beko patxi-putxi ibar gutxi, goiko patxi-putxi ibar gutxi teiatupekoaren azpiko patxi-putxi ibar gutxi erdikoaren azpikoa. Horiek patxi-putxi ibar gutxi asko dira. Horiek ez dira ez patxi-putxi ibar gutxi asko, ez patxi-putxi ibar gutxi gutxi. Horiek 3 patxi-putxi ibar gutxi besterik ez dira. Patxi-putxi ibar gutxi goikoa, patxi-putxi ibar gutxi erdikoa eta patxi-putxi ibar gutxi bekoa. Poema jostari eta usaintxu honen ondoren, Mitxel Muruaren nola idatzi ipuin bat, ipuina entzungo dugu. Jarri pentsatzen. Eskatu aldizue inoiz irakasleak ipuin bat idazteko. Edo irakasle horrek idatzi aldu sekula ipuinik. Ezagutu nahi duzue inteligentzia artifiziala baino animalia inteligenteago bat? Galdera hauen guztien erantzuna aurkituko duzu ipuin honetan. Adi. Ipuin bat nola idatzi edo beto ipuin bat nola idatzi gogori gabe. Ipuin bat idazteko agindu dizute, zuk zeure gogoz, ez zenuke ipuinik idatziko. Nahiago duzu nolabait joan, adibidez, jolasera edo telebista ikustera, edo ipuina idaztera ez behintzat. Baina idatzi egin behar duzu, handerinaren agindua, nahiz eta zuk inoiz ez duzun haren ipuinik irakorri. Hortaz, eseri egiten zara horri zuri baten aurrean, boligrafo eskuan, pentsatzen hasten zara, baina burua papera bezala duzu, zuri. Orduan, ume txikiei kontatzen zaizkien ipuinen hasiera gogoratzen zara, eta zuk halaxe hasten duzu zure ipuina. Adibidez, behin batean ez diren txerri txintxo batzuk eta 8 gaizto bat. Orduan beste hasiera bat etortzen zaizu burura, ipuinak bestera honetan ere hasio aitaitezke. Munduan beste asko bezala behin bizi ziren txerri txintxo batzuk eta oso gaiz. Baina zuk ez dituzu txerri txintxoen eta oso gaiztuen ipuinik egin nahi. Ehunka entzun dituzu eta nazkatuta zaude ume txikien kontu horietaz. Zu ez baitzara ume txikia, ume txikiek ez dituztelako ipuinak idazten. Horria zakarrontzira bota eta beste bat hartzen duzu. Hari begira igarrotzen duzu minutu bat, 2, 3, 4, eta gero eta zuriago duzu burua. Beraz, paperetik altxatzen duzu burua, ea inguruan zerbait interesgarririk topatzen duzun. Baina inguruan ez dago ezer interesgarririk, soilik euliak. Eta konturatu gabe, euliei begira jartzen zara, inspirazio bila. Zer pentsamendu eragin dezake, baina euli batek edo eulik? Hartan, euli bat sudurraren puntan pausatu zaizu, eta zuk behiaren inbidia sentitu duzu une hartan. Behiak guztana baita
euliak uxatzeko. Are gehiago, euliak uxatzeko beste ezertarako ez du behiak uzana. Edo hala iruditzen zaizu zuri behintzat. Euliak zure zuhurpuntatik alde egin duenean, zein importanteak diren euliak behiarentzat pentsatu duzu? Eulirik gabe, behiek ez bailute buztanaren baharrik eta buztanik gabe ipurdiko zuloa oztuko litzaieke behi gaixoei. Eta behiak ere zen importanteak diren eulientzat pentsatu duzu orduan. Euliak behiaren gorotzetan ibiltzen baitira dantzan. Jana aurkitzen dutelako, seguru asko, eta gainera euliek behi gorotzetan jartzen dituzte arrautzak. Euliek harreman handia dutela behiekin ohartu zara, baina ez behiekin bakarrik, idazleekin ere ba. Zeren eta zuri gertatu zaizun bezala, seguru asko idazle bati baino gehiagori pausatu zitzaion euli bat zuhurpuntan ipuin bat idazten ari zen bitartean. Euliak leku guztietan baitaude, eta hala egon baitira gizakia gizaki denetik. Eta Pinotxo idatzi zuen idazleak ere inguruan euliak izango zituela pentsatu duzu. Seguru baietz. Eta gerta liteke zure eulia eta idazlearen inguruan zebiltzan euliak burrutiko aideak izatea. Auskalo zure euli horren aitona amonak zenbat idazleren zuturpuntan pasatu ziren. Bat-batean, konturatu zara, seguru asko, idazle askok eta asko pentsatu dutela noizbait euliei buruz. Zuk orain bezala. Eta ez idazlek bakarrik. Gizaki gehienok pentsatu dugu noizbait euliei buruz. Batzuek ezin dituzte euliak jasan, gorroto dituzte. Horra hor gai bat ipuina idazteko. Euliak gorroto zituen gizona. Behin batean, bazein gizona aberats fin bat, euliak gorrotatzen zituena. Iruditzen zitzaion, bera gogaitzeko beste ezertarako ez zutela balio euliek. Eta gainera, bere jaki goixoenetan bueltaka ibiltzen ziren beti. Zer harrapatuko. Euli alu hauek kexatzen zen euliek ez hipotetik uxatzen zituela. Denak akabatu behar ditut. Eta alaxe egin zuen. Aurrena, etxeko euli guztiak akabatu zituen intsektizida batekin. Baina handik gutxira, euliz bete zitzaion etxea ostera ere, leihoetatik eta kanpoko ateko zerrikitutik sartuta. Orduan, inguruko euli guztiak akabatzea pentsatu zuen. Etxe barrukoak aurrena eta kanpokoak gero. Baina nola akabatu euli guztiak, gizonak irakarkiak jarri zituen herriko tabernetan. Herritarrak euliak akabatzera animatuz, baina jendeak ez zion kasurik egin. Orduan, euliak ekartzen zizionari sari bat emango ziola iragarri zuen. Euro bat 10 eurire truke, eskaini zuen gizona aberatsa. Dirua irabazteko modu erraza zen hori, eta herritar guztiak eulia izan hasi ziren eroen moduan. Luze baino lehen, ia euri guztiak desagertu ziren herri hartarrek. Baina euliek etxeko azukreaz eta okelaz gainera beste gauza asko ere jaten dute. Adibidez, animalia hilak eta sarraskia eta baita gorotza ere. Horren bestez, euliak desagertzean sarraskia eta gorotza ikaragarri ugaritu zen herri hartan eta inguruetan. Eta txoriak murriztu egin ziren. Txoriek euliak jaten baitituzte. Herriko idazleak berriz, inspirazio ikusli gabe geratu ziren. Ez zegoen euli triste bakar bat ere zuhurpuntan pentsatzeko. Idatzi edo pentsatzen zuten bitartean. Beraz, eulirik gabe geratzeak ondorio larri hauek izan zituen herrian. Sarraskia eta gorotza, kaka egia, ikaragarri ugaritzea, txoriak murriztea eta idazleak inspiraziorik gabe geratzea. Ipuinak bukaera asko izan ditzake. Adibidez, idazleak inspiraziorik gabe geratzean, zer gertatu zen jakin nahi duenak, jakin behar du ez zutela gehiago idatzia. Eta horrek ez zutela izan ipuinik lotara joateko. Eta lotara joateko ipuinik ez izatean ez zuten ondolo egiten noski. Negarrez igarotzen zuten gau osoa. Eta herriko hau guztiek negarrez ematen zuten ez gau osoa, gurasoek ere ez zuten lo egiten, haurrak kontsolatu ezinean.
Eta horrelako oso desastrea gertatu zen eulirik gabe geratu zen herriatan. Izan ere, gizakia eta eulia elkarren ondoan bizitzeko sortuak baitira. Hala ere, gertaliteke zuri interesgarriagoa iruditzea beste bide bat ipuinari amaiera emateko. Sarraskiaren eta gorotzaren kontua hauta dezakezu adibidez. Baina ez dizut gomendatzen. Andereñoei ez zaizkie asko gustatzen gai horiek. Idazleen kontuarekin berriz oso nota ona jarriko dizute. Andereñoei asko gustatzen baitzaizkie idazleak. Inspirazioa izan edo ez izan. Are gehiago, nik uste dut gehiago gustatzen zaizkiela inspiraziorik gabeko idazleak. Maisuekin hori ala denik enago hain ziur. Txorien kontu hartuta behar bada aukera gehiago izango duzu maisuekin. Baina tira, niri berdin zait, zuk aukeratu beharko duzu. Azken batean, ni hemen aholkularia besterik naiz eta. Barkatu Mitxel, inspirazioa eteteagatik. Zer modu zaudete? Ipuina gustatu zaizue? Gogoan izan, bada espada, normalean hizkuntzetako irakasleek imaginazio esxaxa izaten dutelako. Eta aposto egingo nuke, euli bat zara edo antzeko batekin, joango zaizkizuela gabonak baino lehen. Tira, saioaren erdira iritsiak gara, eta sorpresatxoa dugu zuentzara. Ea, geletan zaudeten irakasle maiteo, zerbait esatetikan, jartzazue jarraian datorren bideoa, hortxe dokazue. 5 minutu barru, berriro elkartuko gara. A ver, no tú. Holtza gainean oioka dena paso delako azkar milaka momentu zaitek hemen dikaztez korrik hemen ditik gora zerren bila juten zaitek nun gauden zaitek nun gauden milaka momentu zaitek hemen dikaztez korrik hemen ditik gora zerren bila juten zaitek nun gauden zaitek nun gauden Torres cosilla Zinelako atzo Toain Hobeto zaudelako Urrea begirada hori mautxa Zerua grisa Ostiko kagora begira ua Udena jasan berrin Lurra begirada Lurra begirada Milaka momentu zaitek hemen dikaztez korrik hemen ditik gora zerren bila juten zaitek nun gauden zaitek nun gauden milaka momentu zaitek hemen dikaztez korrik hemen ditik gora zerren bila juten zaitek nun gauden zaitek nun gauden zenbat bezarkada ta zenbat malko Lurrea begirada hori mautxa Zerua grisa Ostiko kagora begira ua Udena jasan berrin Lurra begirada Lurra begirada Milaka momentu zaitek hemen dikaztez korrik hemen ditik gora zerren bila juten zaitek nun gauden Lauakoak dantzan, harritzekoa, tumatxa, tira klasiko bat. Egia esateko, hala ere, ennau bat ere harritu. Ez tezo esinistuko, baino ni ere, dantza betean hasi naiz. Bengoaren musikak, zainak dantzan jartzen dizkitu.
Ez dakit Durangoko azokan izan zeaten, baina izan bazeate, behar bada, topatuko zen duten. Han ibili izan diskak firmatzen. Gainera, bengo hau eskola publikoaren defendatzaile sutsua omen da. Jarrai dezagun. Orain, harribitxi pare bat gordeta dugu zuen belarrien gozamenerako. Lehena, Juan Cruz igerabideren ipuin mitiko bat. Bere protagonista, Aitona Bixar. Ez da inoiz medikora joan, baina beti izaten da lehen aldia denerako. Entzun dezagun ba, Aitona Bixar. Aitona Bixarrek bizar zuri luzea zuen, dotore, eta buruan berriz zizpailu ile besterik ez. Aitona Bixar oro zegoen bere bizar zuriarekin eta egunero garbitzen zuen txampu usaitzurekin eta egunero oratzen zuen ispiluaren aurrean luze. Bilobekin jolasten zuenean bizarrekin tiratzen uzten zien edo bizarrare azpian buruan gordetzen eta batzueta zikin geratzen zitzaien bizarra. Hori apurez, txiklez, babaz, txokolatez eta edozer gauza, baina Aitona Bixarri ez zion atxola gero txapurekin ondo garbitu, ondo orantzu eta kiten. Oso gustokoa zuen, belegoi bezarra horazten ustea. Nonko gaztoko ez bizarra, nek nahi zuten belegoi guztiek, eta txandaka aretzen ziren. Poliko horaztu behar zen, horazia trabatu egiten baitzen maiz. Huts egiten zuen Aitona, Bixarrek alakoekin polikiago. Halako batean, Aitona Bixar gaixotu egin zen. Hormonak hartu behar dituzu, esan zion medikuak, bestela hil egingo zara. Hormonak hartuta ere, laster hil beharko dut, oso zarra naiz eta, erantzun zion Aitona Bixarrek. Baina tira, hartu behar badira, hartu egingo ditugu. Aizu, eta zer dira hormonak ba? Amonak zer diren badakit, baina hormonak hitz hori ez dut inoiz entzun. Ba hormonak dira medikuak ez zekien nola azaldu. Ba begira, bizar luze hori hormonek atera dizute. Buruko ilea hormonek kendu dizute. Begien kolorea hormonek eman dizute. Esku horiek hormonengatik egin dira hain handi. Hormonek manejatzen dute zure gorputza. Hormonek? Nik ez ditut inoiz hormonak hartu mediku jauna. Amona bai hartu dut, baina hormonarik ez. Hormonak gorputzak bera sortzen ditu barruan. Ara, hori ere badu, gorputzak sortzen baditu, zertarako hartu behar ditut mediku? Medikoa nahasten ari zen. Orain, zure gorputzak berat adina ez duelako sortzen eta medikoa pazientzia gartzen ari zen. Hormonak hartzen ez badituzu, hil egingo zara. Ara, emaizkidazu hormona horiek mediku jauna eta gillo, bestela ere lasterriko naiz baina. Medikoak burua astindu eta errezeta eman zion, aizu mediku, eta amonak ez baditu behar hormonak, igual gaztetu egingo da, igual dio gaztetuko gara. Medikoa urdurik jartzen ari zen, jendea zain daukat Aitona. Aitona Bixar hormonak hartzen hasi zen. Hasiera dena normal zijoa. Osasuna asko hobetu zitzaion. Gaztetzen ari zara, esan zion amonak. Azala lehenago daukazu. Dios eta sasoia, erantzun zion Aitona Bixarrek. Zato zona muñona. Halako batean, Aitona Bixar bilobekin jolasean ari zela esan zioten. Aitona, bi lebelz dauzkazu buruan. Aitona ispilora joan zen. Egia, bi lebelz berriak ez zen konturatu. Ordea, bi ezuri gutxiago zeuzkala.
Bizarrean ezinezkoa zen konturatzean ez da? Hurrengo egunean beste 5 hilebel zeuzkan buruan, eta hurrengoan beste 10. Baina aldi berean, bizarrean falta egun batzuen buruan melena beltz eder bat irten zitzaion aitonari buruan. Baina zer, eta bizar zuri luzea dena erori. Ume baten aurpegia ematen zuen aitona bizarreak. Medikuaren gana joan zen. Zer behar duzu, gazte? Itxura txarrik ez duzu behintzat. Zer gazte eta zer arraio, aitona bizar nauzu, ara zer gertatu zaidan zure hormona horiengatik. Medikuak ezin zuen sinetsi. Hala ere irabazten irten zara, gizona. Gitarra zar bat hartu eta porai kantari joateko moduan zaude. Aitona bizar ordea haserre zegoen. Nire bizarra nahi dut. Ba ez dago zer eginik, hormonak alakoxak dira. Aitona bizar marmarka irten zen kontsultatik. Etxera joan eta bere gelan sartu zen, zapuztuta. Eta ez zuen bilobekin jolastu nahi, ez inorekin hitz egin nahi. Gizona esaten zion. Horrela, ez zaitez jarri, esaten zion amonak. Makina batek hartuko luke, gaztetu ala jaina. Bizarri gabe egin ez ni. Beste bat sentitzen naiz, ulertzen, eta nire eroni izan nahi dut. Ba ez dago besterik. Non eta oio zirina ematen ez duzun arpegian, oio zirina, noski, nola ez itzaion lehenago bururatu. Aitona bizar oiategira joan zen lasterka eta ontzi batean oio zirina bildu zuen. Baina zoratu egin ontzara, esan zion amonak. Txantxetan esan dizut, badakizu oio zirinarena ipuin hutsa dela. Baita zera ere. Aitona aurpegian oio zirina ematen hasi zen. Amona sukaldean sartu zen, atea itxita. Bilobek kanpora alde egin zuten lasterka. Hau kiratsak. Aitonak egunero ematen jarraitu zuen oio zirina. Eta halako batean bizar zuri bat topatu zuen aurpegian. Ara, eta hurrengoan 2, eta hurrengoan 5, eta hurrengoan 10. Baina ez zen konturatzen buruko hile beltzetik beste hainbeste erotzen zitzaizkiola. Aurpegian irten ala. Nola konturatuko zen bada halako melenarekin. Egun batzuen barruan berriro bizar zuri luzea zeukan aitona bizarrek, eta buruan berriz bizpahiru hile besterik ez. Medikuaren gana joan zen, arra. Hormonen efektua pasatu da, esan zion medikua. Baita zera ere, oio zirinagatik izan da. Medikuak begia zabaldu zituen. Ez zuen ezer ulertzen, bera oso moderna zen, eta ez zuen inoiz entzun oio zirinaren ipuinik. Beste errezeta bat hartu eta idatzi egin zuen medikuak. Hormona gehiago hartu behar dituzu. Ez da pentsatu ere nahikoa hartu ditut. Bestela hil egingo zara. Aitona errezetarik gabe itzuli zen etxera, medikuarekin azerretuta. Amonak eta seme-alabek eta bilobik konbentzitu behar izan ziren itzul zedin eta hormonak zitzan bestela hil egingo zela eta. Eta hartu zituen hartu, eta berriro gertatu zen gauza bera. Baina Aitona bizarrek berriro eman zuen aurpegian oio zirina, bizarra agertu arte. Eta berriro hormonak, eta berriro oio zirina. Hala, urte asko egin zituen, eta egun batean hil egin zen. Aitona bizar hil eta hurrengo egunetan, hilobia ikustera joaten zen amona, bilobekin batera. Eta egun batzuen buruan ikusi zuten nola hilobiaren gainean belar luzea jaio zen. Oso berezia, egun batzuetan zuri-zuri egoten zen, eta beste egun batzuetan berriz beltzen zen. Mila esker guztioi. Eskerrak, Aitona bizarrek bere izanari eutsi dion. Mediku hori izan da, seguru izan, beste 80 urte pasako dituela medikura joan gabe. Bueno, hau bukatzera doa. Josean Ormazabalen poema txiki eta sorbindua besterik ez zaigu falta. Ea gustuko duzuen. Horren aurretik, mesedetxo bat eskatu nahi dizuegu poesia amaitzen denerako. Gaurko irakurrandia gustuko izan baduzue,
borobildu gu guztion lana zuen txaloekin. Antolatzaileek txalometroak jarri dituzte eskolako korridoreetan eta funtzionatzen dutela ziurtatu nahi dugu. Hauek poema irakurrita gero, ez orain. Sorginak erratza sorgina galdu du goizeko 11etan. Sorgina lapurra sorgina, iesi sorgina bizikletan. Lurretik airera lurretik, ordoa, handoa sorgina izerditan. Sorgina txirrinduz biraka. Non? Ilargian, gaueko 10etan. Nik daukat erratza nik daukat, gordeta gaueko 11etan. Bale, nahiko da. Izetzeko? Mila esker txaloengatik. Asteazkenetik aurrera, DBH bateko ikasleek 20 minutuko 3 tarte eskainiko diozue irakurketari. Nahi duzuen ipuin, eleberri, komiki edo poema aukeratu eta bidaiatu irudimenarekin. Bai, ahaztutan eukan. Ekitalde honen oroigarri gisa, irakasleek pinak eta pegatinak banatuko dizkizuete. Pina, txapa. Pina, ez fruta. Behonda izuela eta hurren arte. Holtza gainean oiuka dena paso delako azkar. Milaka momentu horiek hemendik ez korrik hemendik gora. Zenbat malko, dagoen